Kontatu nazazu ama esan ez erantzun zidan. Zer dio zuen elaztana, baleten eman dut zure, izenan eskazarelako futbolako gorra data, zure morruko neskentzako. Gaur parranda egingo dut, berandu helduko naiz etxera. Norekin jeitxiko zara, nor lagunduko dizuatera. Hamasei urte ditut, ez daukat inoren beldurrik. Baina ni ez naiz fidatzen, politzan zizara zerik. Bertso eskolan hasi nintzen, badara matzat 3 urte eta gaurko txapelketara, takoiekin joan nahiko nuke. Baina horrela mutilek, bertsoz barre egingo dizute, mendiko bota jantzita, ondo tratatuko zaituzte. Ingenieritza ikasketak edo bestela ekonomia, unibertsitatea inda, pertsonala eta handia. Turismoa edo bestela, kazetaritza ditzazu, artegi eder horrekin, kanala zaurkituko duzu. Begin belen sekretuak gordetzen dituen ispiluak, sorginen oiuz urrunera begira, kristal hautsiak izango dira, kristal hautsiak izango dira. Beti esan ohi digute, nola erantzun zenbat izegin, Hankazpelan bururatu, ez makillatzeko gehiegi, ni behintzat askatu naizta, naizela izan.